Mintzamenean, badakizuen mintzamenaren gailurra bi mintzasaioak direla, eta hortako bi gaineko, kasu hontaneko potoloa ditugula. Alde batetik, inauteriak, euskal inauterien inguruan arituko gara, hainbat informazio jasoko duzue, herri batzuetako inauterien inguruan, Lantz, Mundaka, Uztaritze eta beste pare bat. Eta orduan, zuen artean kontatu beharko dituzue, herri horien inauterietan egiten dituzten gauzak. Hortarako bideo batzuk ikusiko dituzue, eta hori da bat. Beste bat, beste gai potente bat, eta mintzamenari dagokionez uste dut importantea dela da, ezberdin hitz egiten dugu gure ama hizkuntzan edo ikasten ari garen hizkuntzan, bai? Nik ezberdin hitz egiten dut erderaz eta euskaraz? Bai, ez? Zergaitik, non dago ezberdintasun hori? Nola hitz egiten dut nik nire ama hizkuntzan? Pixka bat horretaz arituko gara, bai? Inkesta txiki bat beteko dugu, eta gero ikusiko dugu nola ziurrenik, mintzasaioan komentatuko dugulako, nola ziurrenik guztioi gertatzen zaigun gauza bera, bai? Edo logikoa litzake gertatzea, ikasten ari garen hizkuntza batean, inseguritate gehiago edukitzea, baina azkenean guk hitz egiten dugu modu batera, bakoitzak hitz egiten dugu modu batera edo modu askotara, beti ez dugulako berdin hitz egiten, eta orduan hori ere kontutan hartzea importantea da. Eta gero beste gai polit bat izango da hizkuntzaren transmisioarena. Hizkuntza badakizue belaunaldi dijoala, batez ere gurasoek pasatzen dietelako seme-alabei. Eta horren guraso horien artean noski eta hizkuntzaren transmisioan bereziki garrantzitsua da emakumeen papera. Eta horren ezagutuko ditugu euskararen